Juan Mari Torrealdai beka. Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahiak batu gintuen Usurbilgo udala eta jakin Usurbilek eta Euskal Herriak Torrealdairi egin ziezaioken omenaldirik onena zela sinetsita. Izan ere horixe zen bere obsesioa, transmisioa, katea ez etetea eta pentsamendu bat eratzea eta noski pentsamendu hori herri baten Euskal Herriaren zerbitzura jartzea. Hain justu, beka egitasmo horri bide emateko lankidetza hitzarmen bat sinatu dugu Jakin Fundazioak eta Usurbilgo udalak, eta labur esanda lehen aipatutako helburu horrekin bat eginik, Usurbilgo udalak urtero 15.000 euro bideratuko ditu beka deialdia egin eta bekaren divulgaziorako eta bekaren kudeaketa lanak jakinen gain eratuko dira edo daude, jakin arduratzen baita bekaren jirabueltako lan eta kudeaketa guztiaz. Aurtengoa lehen deialdia izan da, eta gu oso pozik daude lehen deialdi honek izan duen harrera eta erantzunarekin gero aritzek aipatuko duen bezala. Eta lehen esaten duen duela 6 hilabete ginela, hemen batu ginela Jakin udala eta senideak eta gaur beste bat dugu gurekin eta injustu da lehen beka deialdi honen irabazlea, Oier Milan, metro kuadroka sormen laborategiko kidea, eta gero berak azalduko badu ere proiektu irabazlea Artxibo Iluzia izeneko lan izan da. Eta Usurbilgo udalaren aldetik nola ez, zorionak ematea irabazleei. Eta baita ere eskerrak ere luzatzea beka deialdi honetan parte hartu duten guztiei, ez direlako gainera gutxi izan aurkeztutako lana, guztira 13 izan dira, antza eta Maikiden esanetan oso kalidade handiko lanak izan dira, eta beraz lanak izan dituzte nor ote zen honena erabakitzen, baina guretzako datu hauek eskuartean esan akuilu bat dela, bide hasi berri dugun bide honetan jarraitzeko, bide honetan sakontzeko, eta nire ustez ere erakusten du hasitako bide honen beharrezkotasuna eta garrantzia ere ez. Guk Usurbildik Euskal Herriari beste ekarpen bat egiteko bokazioz abiatu genuen beka deialdi hau. Hain justu Torrealdai bere bizitza osoan aritu zen horretan, segira emateko eta horretan sakontzeko asmoz, ikerketaren eremuan, izan herrigintzan, izan divulgazioan eta batez ere etorkizunari begira. Sorpresaz hartu dugu, baina poz handiz. Eta, ezer baino lehen aipatu, gaur ni etorri naizela, baina aipatu den bezala, Metrokuadroka kolektiboaren izenean egun xelebreak tokatu zazkigu aste honetan eta ez zaigu posible izan beste modu batean egitea. Saiatuko naiz proiektuaren nondik norakoa labur azaltzen eta gero xehetasun gehiago nahi izan ezkero, esan lasai eta saiatuko erantzuten. Lehenik eta behin aipatuko nuke eta hori hartzen eginez, Torrealdairi buruz oraintxe esan dezunarekin, dokumentazio lana askotan iraganera luzatzen den begira dela pentsa liteke, baina guretzat eta jende askorentzat esan gabe da, dokumentazio lana etorkizunera proiektatzen den ekintza bat da. Dokumentakzioa deitu izan diogu lagun artean askotan eta ez kasualitatez, ezta? Ideia horretatik abiatuta sortu dugu proiektu hau. Batzuetan gertatzen da, ez dakizula nola, baina piezek enkajatzen dutela zirkustantzien, ideien, pertsonen eta kasu honetan deialdien konfluentzia bat ematen dela eta guri kolektiboan hori gertatu zaigu, ezta? Azken garaietan eduki ditugu kezka batzuk
ideologikoak, estetikoak, pertsonalak, juntatu zizkigu deialdi honekin, eta halako batean egitu zitzaigun lekua izan zezaketela deialdi honen barruan, baina benetan ez genuela batere argi, neurri handi batean, nahiz eta ikerketa hitza gure jarduera sarritan egoten den, estenara bideratu izan ditugulako batez ere gure lanak, ez? Zeintzuk dira gu genituen kezka horiek nolabait bat egin dutenak proiektu honetan. Alde batetik teatro dokumentalarekiko kezka eta interesa, teatro dokumentala da dokumentu fisikoetatik abiatzen den eszenaratze mota bat, ikerketarekin zerikusia dauka, beti ere eszenan amaitzen dena. Gertakizuna handien itzalean geratu izan diren gertakizun txiki hauen kontakizuna, interesa handiak biztu ditute hainbat kontuek, ikusi dugu askotan zer kontatu abazola, baina ez genuen lortzen forma bat ematea kontatu nahi genituen historia horiei, eta bai ikusten genuen titular handietan eta ikus daitekeela jendarte baten neurri historikoa, baina haien itzalean kontatu gabe geratzen diren bestelako kontakizun askotan pertsonen neurriare ikusten dela, ez da hori guri oso interesgarria iruditu izan zaigu beti. Eta genuen ere, esan bezala, eszenatik sarritan lan egin izan dugu neurrian, ohiko formatuekin apurtzeko behar eta nahi bat. Kulturgintzari eta kulturaren egoerari loturiko gogoeta batetik, ez? Ez izatea egiten dugulana beti esibiziora, salmentara, merkatura bideratutako lan bat, baizik eta prozesuak, ikerketak, lekua edukitzea eta lekua agerikoa. Ez geratzea ezkutuan, baizik eta proiektuaren parte izatea ere, ez? Eta partekatzen duzun zerbait izatea. Ideia horiekin biltzala, azken aldian bueltaka, etorri zan deialdi hau, eta kuriosoa da, Marito Realdai beka du izena, eta aipatu dituan historioen artean bazan bat, guk aspalditik geneukana gordeta, saiatu izan gara poema forma ematen, saiatu izan gara gidoi bat idazten, eta ez dugu sekula lortu, eta sentitu genuen izan zitekela aurkezten genuen proposamen honen bihotza. Eta horrekin hasten da proiektuaren aurkezpena, eta zein da historia hori. Marito Realdaik Euskaldunon egunkaria itxizanean, kontatzen zuenean, eta behin gehiagotan kontatu zuen eta zabaldu zuen eskuzabaltasun handiz eta modu oso onkigarrian, nolako izan zen esperientzia hura. Etxera sartu zirenean poliziak eta sarretan xehetasun handiz kontatu izan du nolako izan zen sentsazioa dokumentuen hartzea, eramatea dokumentu pertsonaletatik azken ikerketetara, oandikan zabaliz dauden ikerketetara, nola izan zen dokumentazio horren ustuketa eta lapurketa, eta nola violentatu zen dokumentu hori, eta berak kontatzeko zuen modu beti oso unkigarria egiten zitzaigun, gogoan geratu zizkigu asko editzatuta egunaitako gauza asko, baina guri bereziki ez dakiz zergatik geratu zitzaigun oso editzatuta, berak sentitzen zuen min hori hainbeste maite zuen lan hori violentatua izan zenean, ez? Eta sentsazio horrekin gogoratuta, ekin genio proiektu hau idazteari, berak ez dut aipua osorik irakurriko, baina deskribatzen zuenean orduko impotentzia aipatzen zuen, ez? Impotentziarik handienarekin ikusten nuen nola ari ziren ondatzen nire bizitza eta lan profesionala, nire ikerketak, nire etorkizuna, ondatzen dira bizitza, profesioa, etorkizuna. Eta amaitzen du kontakizuna esanez biluzik utzi ninduten ez fisikoki bai intelektualki. Eta hor konturatu ginen behar genituen hitz gakoak eta lurkadabakoak hor zeudela, ez? Eta hortikan etorri zen artxibo biluzia. Biluzia ekarri genuen hitz horietatik, titulora, iruditzen zitzaigulako adierazten zutela hauskortasun bat, ez dena pertsonala bakarrik soziala dena,
baino era berean indar handi batez. Eta bulkada horretatik, hasi ginen diseinatzen eta pentsatzen horrelako ze historio gehiago egon zitezkeen kontatzeko eta ze forma eman genien zailekeen horre. Proiektuak bi ardatz ditu nagusiki. Bat, sorkuntzari loturikoa, bigarrena formazioari loturikoa. Sorkuntzari loturik dagona, erakusteko zerbait izango da, nahi genituzke sortu 3 gairen inguruko 3 pieza labur. Ez daki guzti neurritan izango diren antzerkira gehiago dutenak edo performantzara alegia ekintzara, baina bilak presentengo dira bai horrek usten dugu. Eta bigarrenik formazioaren ardatza. Nahi genituzke performance tailer batzuk konbokatu deialdi ireki bitartez, non parte hartzailei eskiniko zaizkie baliabide performatibo batzuk, beraiek ekartzen dituzten gaiak, kulturari, Euskal Herriko jendarteari loturiko gaiak, beraiek ekarriko dituzte, kontatu nahi dituzten historioiek, eta guk baliabide performatibo batzuk utziko ditu beraien esku forma bat eman diezaioten. Zaiteke forma eszenikoa ala ez. Hori laburrean, esatuko nahiz, pixkat hobeto azaltzen, albatz bakoitzak. Lehenengoan, esan bezala, joko dugu Metro Kuadrokaren sarera eta kolaboratzaileen sarera, 3 pieza labur sortzeko erakutsiko direnak, lehen esan bezala esan duke exhibizio gutxian erori nahi, orduan bisualizatu dugu 2 modutara aurkeztu daitezkeela 3 gai, 3 pieza horiek, batetik pieza laburrak diren inean, elkarrekin erakutsi ditezke modu klasiko batean, batzuki batean, edo elkarrekin lotuta ordu bete eta pikoko emanaldi batean, kasu horretan agian laugarren bat, egon litzateke 3 pieza horiek lotuz. Baina, iruditzen zitzaigun interesgarria izan zitekeela pieza horiek banaka espazio anitzagoetan ere eskaini ahal izatea, espazio txikiagoetan, normalean horrelako gauzak egiten ez diren espazioetan ere, eta kasu horietan gaiari loturiko solasaldi bat antolatzea. Exhibizioa eta nolabait gonbidatuen bitartez bestera bateko gogoeta bat bultzatzea. Hori lehenengo ardatzaile dagokionez, esan bezala joko dugu gure ohiko sareetara, gure lan egiteko modua hori da, normalean proiektu bat jartzen dugunean gure sarean mahai gainean, ikusten dugu lantaldea zein izan daitekeen, eta pentsatzen dugu kolaboratzaileak zeintzuk izan daitezken ere, eta orain ere alaxe egingo dugu. Batez ere ekipo kreatiboa gure sareko izango da, baina gero ikusi dugu besteak beste bat gidoilariak ez izatea gure sarekoak eta kolaboratzaileak ez izatea, ez hori gustatuko ditzeuk. 3 pieza horiek saiatuko gara egonaldi bitartez sortzen, eta horretarako jarriko gara harremanetan Euskal Herrian badago hainbat gune, hainbat espazio, hainbat leku, ez direnak hainbeste dedikatzen exhibizioetara eta bai gehiago egonaldiak eskaintzera, eta funtzio hori betetzeaz gain implikatzen direnak proiektu sozial hauetan ere, eta nahi genuke egonaldiak horrelako espazioetan egitea. Eta horrekin lotuta, azalduko pixka gehiago bigarren ardatza, espazio horietan bertan nahi genuke eskaini formazioak, performance tailerra esaten dugunean agian matematik beldurran pixkat emango dugu, performance, zaidekin datoz orain haueko. Performancearen mundua oso zabala da, performantzea funtsian ekintza bada, eszenikoa izan daitekena ala ez, forma asko arditzake performantzak, eta baliabideak hortikan badatoz ere, tailerrean eskaini ditugun baliabide performatiboak neurri batean, publiko aurrerako badira ere, ez duzertan hortza batean izan. Modu askotan uler daiteke artean munduan performantzea eta guk horretara joko dugu. Alegia, ez da aktore formazio bat, ez da esperientzia eszeniko bat behar izango bertan parte hartzeko. Izan daiteke idazleak, izan daitezke arte pintoreak, izan daitezke artistak edo ez daitezke kulturzale
soiak, ez dela soiak, nintzat askotan gutxitan eskaintzen dugu kulturzareari ez badago etiketatua modu jakin batean parte hartzeko eta gauzak kontatzeko aukera, eta bertan nahi genuke ate hori zabaldu ere. Transmititu, kontatu nahi duen edonor izan ziteke. Testuinguru sozial batean, euskal kulturaren testuinguruan kokatua egon daitekeen historio bat, agian titular handietara iritsi ez dena, baina bere baitan pertsona parte hartuko duten pertsona horien ustez, etorkizunari begira transmititzea merezi duena. Esan bezala, neurri handi batean, segurazki pertsonen esperientzien neurria ekarriko dute testuinguru sozialago, zabalago baten baitan. Eta nahi genukena da, bideo horiek gurutzatzea, espazio horietan, egotea aukera piezabik erakusteko, eta egotea aukera formazio horiek eskaintzeko. Guk aurre ikusten duguna formazioak gutxi asko 20 ordukoak izan daitezkeela, intensiboak, edo modu ezberdinetan espazio horren funtzionamenduaren arabera hautatu daitekena, oso malgu pentsatu dugu dena. Ohikoa da horrelako formazio intensiboak egitea estatutan, ohikoa da astean behin 4 ordu eskaintzea, ikustu dut malgoa izango dela formatua. Eta helburua izango litzateke, tailer bakoitzean parte hartzuten 70 lagunek haien esku uzten ditugun baliabide horien bitartez diseinatzea ekintza bat aukeratu duten gai horren inguruan, eta gero beraien esku uztea burura eramatea ala ez. Ja egitea bera, diseinatzea bera, oso garrantzitsua bera iruditzen zaigu. Prozesuak etiketak garrantzia duten inean, eta egarra da pentsatzea, hala ere, izango litzateke politera, hastapeneko 3 tailer hauetan, funtsean konprometitu gara 3 pieza eta 3 tailer egitea, baina nahi genuke proiektuak aukera izatea jarraitzeko, ez da. Baina 3 tailer hauetan, pentsatzea 8 lagunek beste hainbeste ideia garatu dituztela, ekintzarako ideia, hainbat gairen inguruan, oso ederra iruditzen zaigu hori pentsatzea beraz. Zer gehiago esan ez dudanik, azkenean osatzen nahi naiz. Uste dut funtsean hori dela, bai dokumentazio lanen ideia zabal batetik abiatzen gara, transmisioa, etorkizunarekin eta ekintzarekin lotura duena, baina eraberean, amaitzeko, gustatuko litzaigu honek dokumentu berriak sortzea. Edarra litzateke ezakit idatziz ikusten entzuneko moduan, baina prozesu hau bera dokumentu berri bat bilakatzea transmititzen dena, ez zer hartatzen den abentura honetan guztia. Pauso jungo gara, zerain, publiko egiten gara, tokatzen zeguna da, lantaldea sortu, espazioekin hitz egin eta lanean beste. Jakin ere, noski oso pozik dago. Deialdia izan duen, harrerarekin, eta apuntatu duen jende pilarekin. 13 proposamen, esan du agurtzanek, eta 13 proposamen olako beka deialdi batean asko da. Beraz, kopuru nahiko sendo egiten zaigu lehen edizioa, eta gainera proposamenak ere askotarikoak izan dira. Beka diseinatu genuen moduan, bagenukan kezka ia osartuko dut zen inork ez zuelako ikusten bere burua hor, baina ikusten genion baita ere aukera jende desberdina eta ikuspegi askotarikoak biltzeko, eta bigarren gertatu dela, esango nuke. Begira asko egon dira, batzuk ikerketa klasikora lotuagoak, divulgazio moduetan ere klasikoagoak zirenak, eta beste batzuk niri pertsonalki eta epaimaian ere asko interesatu zaizkigunak berritzaileak zirelako, edo beste ikuspegi bat jartzen zutelako. Bai errepikatu dira, eta Oierrek berak ere aipatu ditu, kezka edo gogoeta batzuk. Transmisioaren auzia nahiko presente egon da, kulturgidean sarea josteko
aukera horiek bilatzea ere bai, herritarrak ikusle gutxi izatetik parte hartzaile izatera nola pasarazi ere bazegoen, eta gero praktika berritzaile batzuk euskal kulturgintzan ematen ari direnak edo eman litezkenak ere nahiko presente egon dira. Orduan, nik uste dut deialdira hori izan dela pixka bat, zertan dabil edo ze kezka daude euskarazko kulturgintzan gaur egun alentzeko aitzakia bat. 13 proposamen horiek aztertzeko epaimahai bat osatu genuen, eta bertako kide izan dira aurten Maialen Akizu, Eduardo Apodaka, Ibai Iztueta eta Elnara Lasa. Eta ni aritu naiz pixkat, koordinazio eta idazkari lanetan. Eta esan behar da, lau hauek etzekitela, ebaluazio prozesua itxua izan dela, eta etzekitela zeinek aurkeztu zeitziren proiektu egileak, harik eta irabazlea aukeratu zen arte. Eta alare epaimahaiak aho batez erabaki zuen artxibo biluzia saritzea, eta horrek ere erakusten du proiektua sendoa zela eta kalitatezkoa zela. Eta orain txartuko naiz, deliberazio bilera horretan edo epaileek nabarmendu zituzten zenbaitoa aipatzea. Hasteko txostenari berari buruz, hori aipatu zen, txostena oso osatua zela, zehatza zela, ikusten zela ideia bazegoela, eta atzean zegoen taldea ere, nahiz eta ezakin zein zen, ikusten zela mami bat bazeukala talde horrek, eta giarra bazuela erantzuteko. Orduan, txostenak bera konfiantza ematen zuen. Gero, impactua edo unkidura sortu zuen abiapuntuak berak. Azaldu duen Torrealdairen bizipen hura, eta nola jokua planteatzen zen, biluztutako edo gustutako artxibo hori zerekin bete liteken, eta gainera planteatzea modu irekian edo gaur egungo iraganeko ze referentzia kulturaltzea gertakarirekin bete liteken etorkizunerako artxibo hori. Indarra handiko irudia zen, eta nik uste epaileak ere azpimarratu zuten proiektuari oso ikuspegi berezia eta kokatua ematen ziola baita bekan bertan. Eta gero plazaratzeko bidea ere interesgarria da. Oinarrietan jartzen genuen divulgazioari berariaz pentsamendu bat eskaintzea eskatzen genuela, eta honek badauka. Alde horri arreta desente jarri dio, eta aipatzen zen, pieza horiez aparte, tailerrak berak ere joku interesgarria sortzen zuela proiektu honetan. Horri aipamen berezia egin zion epaimahaiak ere. Eta bukatzeko, aipatu du horierrek ere asmoa litzatekela edo esperantza behintzat hemendik zerbait euskarriren bat sortzeko, aipatzen du kronika liburu bat edo ikusitzenzko bat edo dena delakoak, eta hori ere ikusi zuen, beka honek edo txostenak eskaintzen zuen aukeratik aparte garatzeko ate hori irekita uztea, baloratzeko iruditu zitzaien eta interes bat ikuzuen horrek. Orduan, badira arrazoi nahikoa, egon ziren bestelako xehetasun batzuk ere, baina honek ematen du irudia epaimahaiak zergatik aukeratu den hau. Agurtzanek esan du kostatako izan zela aukera ez Oierren eta konpainiaren proiektuak gura guztien zizkiolako, eta bazeudelako beste proiektu batzuk oso sentoak, baina nik uste epaimahaia bera, deitzaileak oroar gustora dela, konfiantzaz eta ilusioz daudela proiektu honekin, beraz zorionak irabazleari, eta jakinen partetik ere, zertan laguntzeko dokumentazioan edo azpirituetan datozen 18 hilabetetan, eta bukatzeko, aipatu orain 18 hilabete izango dituztela proiektua bera ontzeko,
eta jakin eta Usurbilgo udalak jarraituko dutela hemendik 2 urtera, bigarren edizioak prestatu eta berriz ere